COVID-19 ondorio sortutako osasun krisi ekonomiko eta sozialari erantzuteko biharrezko neurriak hartu eta baliabideak jartzeko plan integral bat osatu dugu. Bertara egokitu dugu udal aurrekontua eta ekintza guztiak eta herritarrak erdigunean jarritza, herritar horren bihar berriak asetzeko bidean jarrega. Ustez, biharrezkoa egoera hontara moldatzea eta bihar berri horrek gure itxia, eta horretarako eragileekin eukidun parte hartzea ezinbesteko izan da. Norbanakoak, enpresak, eragileak, udalarekin batera egindako jarduna uste dut aipatzekoa dela eta eskertzekoa, eta aurrera begirabe halaxe irten beharko dugula egoera krisi honetatik. Pandemiaren lehenengo egunetan hartutako konpromisua berresten dugu aurrera begira, bergarar guztien oinarrizko premiak asetzeko. Izan elikagaietarako, izan energiarako, izan hezkuntza eskubidetarako. Hori alde batetik, beste alde batetik, sustapen ekonomikoa bultzatzeko neurrizetan, ostalari eta merkatarizekin elkarlanian gabiz, eta guzti honetarako milioia pasatxoko aurrekontua ikusten dugu, bai. Beti be jakinian biharrak aldakorrak izan leizkiela, egoeraren arabera, eta plan bizi bat dala eta egunero joan beharko dala bergararen premietara moldatzen.